Techno Planet blah. Blah, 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 blah. Kinka, klima eta natura krisian. Albisteak. Kaixo entzule, zer moduz? Pasa dira dagoeneko 2 aste eta beraz hemen duzu Kinkaren ale berri bat. Baina lehenik azken egunotako albisteak. Europako Batasunak politika berde ausartagoak behar ditu 2030erako ingurumen helburuak betetzeko. Europako Ingurumen Agentziak aztergai izan ditu Europako Batasunaren ingurumen arloko ekintza programa betetzeko orain arte hartutako neurriak. Ikertu dituzten 28 adierazleetatik soilik 5 daude guztiz ondo bideratuta konpromisoak gauzatu ahal izateko. Emisio gutxiko eremua ekainaren 1ean sartuko da indarrean Lapurdiko kostaldean. Euskal Hirigune Elkargoak ontzat eman du neurria eta aurreikusi du baliabideak jarriko dituztela herritar xumeenei laguntzeko. Herritar talde batek protesta egin du. 150 zetazeo baino gehiago hil dira Australiako hondartza batean. Tasmania uharteko hondartza batean agertu dira zehazki 157 zetazeoak. Ezin izan dute bat bera ere salbatu. Nafarroako AHTaren lanetan langileak esklaboen modura aritzen direla salatu dute Iruñean. AHT gelditu taldeak deitu du manifestaldia eta aurrerapenaren kateak haustera deitu du. Eta bukatzeko berriztagarriei dagokienez, behartuta Oionek bide eman dio Labrazako parke eolikoari. Udalak adierazi du legez dagoela behartuta egitasmoa onestera. Vitoria Solar 1 eta 2 parke fotovoltaikoak eraikitzeko baimena berretsi du Jaurlaritzak. Indar Berri enpresa publiko-pribatua da bultzatzailea, eta hirigintza baimena baino ez zaio falta. Parke bakoitzak 60 hektarea izango ditu. Ba, hauek titular nagusiak eta jarraian bestelako edukiak. Gaur Kinka Podcastean, Getariako hegalabur haztegiaz, eragingo dituen kalteez eta arrantza ereduaz. Albiste gehiago Kinkaren buletinean. Eman izena berria.eus atarian eta jaso ingurumen gaiei buruzko azken albisteen berri zure posta elektronikoan. Kinkatik kinkara. Kaixo Nagore, zer moduz zaude? Kaixo Oli, ba ondo, eta zu? Ondo baita ere. Gaurkoan zeri buruz hitz egingo dugun jakiteko gogoz nago. Ados, ba mamira joango gara orduan, hidrogenoez ariko gara gaur. Hidrogenoaz ez, hidrogenoez, plural hori nabarmenduta? Hori da, izan ere ez dakit badakizun, Oli, baina kolore ugariko hidrogenoak daude. Hidrogeno urdina dago, arroxa ere bai, grisa. Nola, Nagore? Hidrogeno urdina, arroxa, grisa, besterik? Ba bai, kolore gehiagoko hidrogenoak ere badaude, Oli. Hara, ba, goazen sakontzera horretan, Nagore, zeren orain bai piztu didazula jakin mina. Ba, hidrogenoaren koloreak haren ekoizpena zehazten du hau da, nola ekoitzi den eta prozesuan sortzen duen emisio kopuruaren adierazle ere bada. Hidrogeno hori zer eratara ekoitzi den zehazten du beraz koloreak? Zenbaterainoko emisioak sortu diren hidrogeno hori ekoizterakoan? Hori da. Tira, ba premisa azalduta, joango gara kolorez kolore? Ederki. Bota ba. Ba, hidrogeno berdetik hasiko gara orduan, uretatik sortzen dena da, energia berriztagarrietatik sortutako argindarrarekin. Hori lortzeko prozesuan ez da karbono dioxidorik emititzen. Eta horregatik deskarbonizazioranzko irtenbide eraginkor gisa posizionatzen da. Berdeari dagokionez beraz, kontuan hartu beharreko bi datu nagusiki. Bat, uretatik sortzen dela eta bi, ez du CO2rik emititzen. Hori da, horiarekin jarraituko dugu, elektrolisirako erabiltzen den argindar iturri mistoetatik dator. Energia berriztagarrietatik hasi eta erregai fosiletaraino hain zuzen. Horia esan duzu hidrogeno horiari dagokionez orduan, beste datu bat. Elektrizitate iturri mistoak daude atzean. Berriztagarriak baita oinarri fosila duten iturriak ere. Ba, ederki, hasi gara ja martxa hartzen eta arroxaren txanda orain. Energia nuklearrarekin elikatutako uraren elektrolisiaren bidez lortzen dena da. Nahiko hidrogeno mota jasangarria da adituen arabera. Guk aldiz kakotxen artean jarriko dugu hori jasangarria bai, baina beste gauza asko ere badelako. Ados, arroxari dagokionez hortaz, jakin behar duguna da energia nuklearrarekin elikatutako uraren elektrolisiaren bidez lortzen dela. Hori da, beste bat oli urdina, hidrogeno urdina ari gara, geroago biltegiratzeko edo berrerabiltzeko atzematen diren CO2 emisioak sortzen dituen hidrogenoaz ari garenean. Hau da, emisioak atzematen ditu geroago biltegiratzeko edo berrerabiltzeko. Bai, eta azken hirurak oli, zuria, turkesa eta beltza marroia edo grisa. Zuriarekin hasiko gara, naturan aurkitzen dugun hidrogeno mota da zuria, normalean gas egoeran aurkitzen duguna. Batzuetan adibidez lurrazpiko biltegietan aurki daiteke. Ados, gogoan izateko errazana ore, hidrogeno zuria naturan aurkitzen duguna. Hori da, turkesa ez da oroitzeko hain erraza. Gas naturalez elikatutako metal urtuaren pirolisiaren bidez sortzen dena da. Prozesuan metal urtu batetik igarotzen da gas naturala eta hidrogeno eta karbono solidoa askatzen du. Hala, CO2aren emisio kutsatzaileak saihesten dira. Metal urtuaren pirolisiaren bidez sortzen dela esan duzu, ez? Eta metal urtu batetik igarotzen denez, eta hidrogeno eta karbono solidoa askatzen duenez, ez dituela isuri kutsatzaileak sortzen. Bai? Ongi ulertu dut? Bai, ederki ulertu duzu Oli. Eta azkena, beltza marroia edo grisa. Hidrokarburo asko dituzten lehengaietatik sortutakoak dira. Hau ere gogoan izateko errazagoa da. Hidrokarburo asko dituzten lehengaietatik eratorritako hidrogenoak dira. Ba Oli, egin dugu hidrogenoaren kolorez koloreko zerrenda eta saiatu gara hobeto edo okerrago bakoitzaren ezaugarri nagusiak xehatzen. Bai, Nahore, eta gustatu zait ariketa, eh? Ingurumenean eta lurrazalean eragina duten azpiegitura askotarikoei buruz aritu gara Kinkaren tarte honetan. Energia berriztagarriez hitz egin dugu sarri, garraioarekin lotura duten egitasmoez ere mintzatu izan gara. Hirigintza proiektuak ere izan ditugu solasgai, eta zentral nuklearren inguruan ere egin dugu gogoeta. Gaurkoan itsasoan sartuko gara, ozeanoan. Getariako kostatik 3,7 itsas miliara, 6,6 kilometrora zehazki, dagoen azpiegitura bat izango baitugu hizpide. Getariako hegalabur eta atungorri haztegiaz arituko gara Lorea Flores biologo eta Greenpeaceko Hego Euskal Herriko koordinatzailearekin. Gertutik ari da jarraitzen haztegiaren bilakaera, eta gaiari buruz antolatzen ari diren solasaldi ugaritan hartu du parte. Lehenik beraz, proiektuaren kokapena egin du. Haztegia zer den ulertzeko, pues hori erran beharra da direla Kaiola erraldoi batzuk, gutxi gutxi beti 50 metroko diametroa dutenak eta 40 metroko sakonera, kokatu direnak, Getariko kostaldetik 3600 milatara, ez? Kaiola batzuk dira, bertan sartzen dira arrantzatutako hegalaburrak, eta hor egoten dira hilabete batzuk, modu intensoan elikatuz, batez ere gizentzeko eta saltzeko orduan, errentagarritasun handia izateko. Azkenean zuzenean arrantzatik saltzen direnean, ez, tamaino desberdinak daude, pisu desberdinarekin, eta nolabait ere, ez, hau hazkuntza industrial bat da, errentagarritasun ekonomikoa nolabait, handitzeko. Momentuan kaiolak hutsik daude, joan den urteko urrian oker ez banago, jarri ziren, proba bat egiteko, azken finean holakoak edo behintzat, Balfegó enpresa, ez, bultzatzen ari denetako bat, Aztirekin batera proiektua bultzatzen ari den enpresak baditu holako haztegiak, baina batez ere itsaso mediterranearrean. Orduan, claro, Kantauri itsasoko baldintzak desberdinak dira, orduan momentuan urrian jarri zuten froga bat egiteko, ikusteko ea baldintza hauetan, fisikoki edo kaiolak aguantatzen duten, eta aurten udaberri udazkenean badute asmoa lehen arrainak sartzeko, ez? Eta hori datozen urteetan 1500 ale, ez? 1500 arrain gizentzeko asmoa dute. Errentagarritasuna aipatu du. Izan ere, biologoaren arabera horixe dago finean egitasmoaren atzean, eta hori arrantzaleen kalterako ere bada hein handi batean. Kontutan hartu behar da, ez, bertako arrantzale batzuek, erranen dugu, ez, zeinen ez, denak, ez, arrantzale batez ere arrantza ontzi handiagoak dituzten horiek, ez, ez artisau arrantzale txikiak, bazutela, ez, historikoki eskubide batzuk hegalaburra arrantzatzeko Kantauri itsasoan, baina azken urte dexentetan ez zuten arrantzatzen, ez omen zelako etekingarria edo merkaturatzea zaila zelako, edo, bueno, auskalo zein ziren arrazoiak, eta kuota horiek, hain zuzen ere Mediterraneoan ibiltzen ziren enpresa edo arrantzontziei saltzen ziren, ez? Erraten dute proiektu honen helburua dela, berriz ere, ez, arrantza eskubide horiek edo kuota horiek, ez, Kantauri itsasokoak diren, ez, bertan erabiltzeko eta onura bat ekartzeko bertako arrantzari, ez, baina hori, ez, erraten nuena, arrantza justo artisau arrantzan txikienak direnak, jasangarrienak, ez dute, ez, aukerarik arrain mota hori arrantzatzeko, eta bueno, nere ikuspegia da batez ere, ez, arrantzale mota batzuk eta enpresaren onurarako egiten dela. Horrekin lotuta, beste hainbat gogoetari buruz ere mintzatu da Flores. Tartean noski klima eta natura krisiari begirakoak. Claro, nik ikusten dudana da hori, ez, Balfegó batez ere orain arte Mediterranearrean ibili da, eta orain bat batean Kantauri itsasora dator. Bakarrik euskal arrantzalei hobesteko proiektua da, edo kontua da, ze, bueno, ez, aldaketa klimatiko egoera betean gaude, itsasoko temperatura gero eta altuagoa da, eta bereziki Mediterranear itsasoan hori ari da nabaritzen, eta nere zalantza da, ze azkenean, ez, arrainak bizitzeko behar dituzte baldintza batzuk, eta orduan itsasoko temperatura gero eta altuagoa baldin bada, arrain horiek ez dira hain ongi egonen. Orduan nere kezka da, ote, ez, aurreratzen ari ote da Balfegó, ez, ikusten ari da agian aldaketa klimatikoaren eraginez eta itsasoko ur temperaturaren igoeraren ondorioz, beren etekinak Mediterranear itsasoko, kaiola horietan txikituko direla, eta ondorioz, Kantauri itsasoan hobe izanen dela, ze berdin, ez, Kantauri itsasoa lehen hotzegi zen, eta ez zegoen hainbertze hegalabur, baina azken urteetan ikusten ari da hegalabur populazioa handitzen ari dela Kantauri itsasoan ere, ez? Hori temperatura gora doaz, orduan beraientzat baldintza hobeak daude, eta orduan gehiago daude. Orduan, aldaketa klimatikoaren ondorioetara egokitzeko proiektu, ez, aurrera pausu bat ote da, eta claro, nik egiten diodan galdera, jo, ez dakit, ikusten ari gara itsasoa eta ozeanoa gero eta okerragoa dagoela, aldaketa klimatikoak ere eragin gehiago izaten du, eta pentsatu beharrean, proiektu jasangarrietan, ez, hobeki etorriko zirenetan, ez, holako, ez, holako proiektu suntsitzaileak, bultzatzen jarraitzen dugu, ez, hori bai da kezka bat. Horren harira, baliabide naturalen privatizaziorantz goazela ohartarazi dute talde ekologista batzuek. Ba, bai, ez, eta erranen nuke bi puntuengat, bi, ez, aldeengatik, alde bat da, aipatu duzun hori, ez, ba, lehen itsasoa libre zen, eta euskal arrantzale batzuk, ba, orain kaiolak egonen diren toki horietan ere arrantzatzen zuten, eta bertze motako erabilerak seguraski ere orain kaiola horiek daude, eta espazio hori bakarrik horretara bideratuko da, ez, enpresa honek eginen duen proiektu honetara, eta bertze arrantzaleek, ba, adibidez, hor ezingo dute arrantzatu, beraz, publikoa edo denen erabilerarako zen toki bat orain sarbide mugatua izanen du, baina gainera ekoitziko den horreri begiratzen badiogun ere bai, kontutan hartu beharra da hegalaburra luxuzko produktu bat dela, nahi dut erran, ez dago, garestia da eta ez dago denen eskura, ez? Eta gainera hein handi batean esportaziora bideratutako produktua da Orduan hori bada proiektu bat ez dagoena bat ere pentsatua, ez? Bertako beharrak asetzera, edo behintzat elikadura beharrak asetzera, eta gehiago ba hori, ez? Interes pribatu horiek indartzera, ez? Horretaz guztiaz gain, baina, badira proiektuak zeharka baino zuzen-zuzenean eragingo dituen ondorioak. Alde batetik bertako baldintza fisiko-kimikoak aldatuko dire, ez? Badago egitura fisiko bat, ba, seguraski izango duela inguru honetan eragina, baina gero kimikoki, ba, osagai kimiko pila bat erabiliko dira, ba, bai kaiola garbitzeko, bakterien ugaritzea ekiditeko, antibiotikoak ba, arrain horiek tratatzeko, ez? Eta horrek denak inguruko baldintza kimikoak aldatuko ditu. Zer esanik ez, ba, hor milaka arrain toki batean itxita sortuko dituzten goroz guztiak ere uretara joanen dire, baita elikatzeko erabiltzen diren ba, arrain horien, ba, den agian ez dute jan, eta hor soberakin batzuk sortuko dira, eta materia organikoaren hemendi bat ematen da, eta horrek normalean ere, ba, disolbatutako oxigenoan, nutrienteen zikloetan, eta abar aldaketak sortzen dituzte, ez? Beraz, baldintza fisiko-kimikoak aldatuko dituzte, eta honek ondorioak ditu. Adibidez, Txilen antzeko proiektuetan ikerketak egon dira, eta inguruko biodibertsitatea 40% bat jautsi daiteke ere, bai, ez? Beste kontu batera azpimarratu nahiko nukena, holako hegalabur bat, kilo bat gizentzeko, 20 kilo arrain eman behar zaizkio jateko, ez? Eta horrek ere sekulako presioa ezarriko du, ba, inguruko bertze arrain espezietan. Horregatik hori dena dimentsionatuko duen irizpide ekologiko eta sozial batzuen beharra aldarrikatu du biologoak, eta horretarako gako batzuk eman ditu. Argi dago, gaur egun munduko arraintza ustiategi gehienak gainustiatuta daude, ez? Behar baino gehiago arrantzatzen ari gara, itsasoko biodibertsitatea jausten ari da, eta beraz hor irizpide batzuk behar dira, ez? Ba, hasteko, ba, ze arrantza teknika erabiltzen dira, ez? Ba, dire arrantza teknika argisauagoak edo selektiboagoak, ez? Zuk arrantzatu nahi duzun espezie horretarako bereziki diseinatuak, eta horiek bakarrik arrantzatzen dituzte, baina arrantza arrastre arrantza eta bertzelako batzuk badaude, ez direla batere selektiboak, eta nahiz eta espezie bat izan jo muga, ez, bertze hainbertze animali ere harrapatzen dituzte, ez, horrek dituen kalteak sortuz, eta gero, ez, batez ere beharrak asetzera datozen arrantza mota batzuk beharko genituzke sustatu, ez, bertako, ez, ekonomia lokalean oinarrituta, eta bertako ekonomia indartu, eta baita bertako bizilagunen, ba, elikadura beharrak asetzeko, ez, eta ez hainbertze, ba, merkatu logika batean, ba, pentsatutako arrantza sistema, eta gero, bueno, ez, gero eta gehiago solasten da, ba, arrantza eguna mugatzearena, edo espazio batzuk, ez, arrantzatik libratzea babesteko, ba, biodibertsitatearentzako arnasgune batzuk sortzeko. Halaber, adierazi du gune babestuak ere sortu beharko liratekeela. Lurrean bezala, itsasoan eta ozeanoan ere ohikoak baino eremu zaurgarriagoak daudelako. Bai, noski, badira gero eta aktibitate gehiago, ze arrantzarekin batera solastu gintezke hidrokarburoen erauzketa, gero eta gehiago, ba, itsasazpiko meatzaritza, ez badira hainbertze aktibitate eta horiek denak biodibertsitateari kalte eragiten diote, eta agian, ez, ohituago gaude, lurreko parke naturalen figuretara, ez, eta horiek denak onartzen ditugu eta ikusten ditugu beharrezko, ba, itsasoan berdin, ez, biodibertsitateak bere espazioa behar du, errekuperatzeko, arnastu ahal izateko, bakean egoteko, ez, eta hor, ba, hori ez, elikatu ahal du eta bar, eta, bueno, hain babestuak ez dauden bertze zonaldetara Zabaltzeko, ez, eta gainera badaude aurrekariak, ez, zonalde babestu batzuek ikusi da, ba badutela, ez, eragin hori nolabait bertakoa babestuta, ba inguruneko itsaso edo uretan eragina izanez, ez, biodibertsitatea, bueno, indikatzaile hobeak neurtzen dira. Hori dena baina abian jarri behar da, aurrera eraman behar da, eta hori da zalantzarik gabe egiazko erronka. Baita konplexuena ere, interes asko baitaude jokoan. Lorea Flores. Egia da ez dela erresa, ez? Gainera arrantza ontzi eta enpresa handi horiek mundu mailan sekulako indarra dute eta lobby handia da, ba, beraien interesak babesteko dena dela, badago jada da nazioarteko ozeanoen itun bat, ez? Hori pauso haiz garrantzitsu bat zena onartzen zuena 2030erako nazioarteko uren ehuneko 30 babestu egon behar zela, eta dela aste batzuk adibidez, orain estatuek berretsi behar dute, dela aste batzuk Espainiar estatua berretsi du, orain Frantziak eginen du, bueno, badaude antzinera pausoak ematen ari dira eta horrek itxaropena pizten du. Egia da, bueno, egoera ez dela ona, baina, bueno, ikusten da, ez, ohartzen ari garela zein den egoera eta pixkanaka behintzat zentzu batzuetan aurrera pausuak ematen ari direla. Orain kinka eraberrituan baita bonus traka ere. Hurrengo asteartean Lorea Flores. Kinka, etorkizun bizigarriak irudikatzeko. Ba, bukatzera goaz, hidrogenoez aritu gara hiztegian, pluralean, eta erreportajean aldiz Getariako hegalabur eta atungorri haztegiaz aritu gara Lorea Flores biologo eta Greenpeaceko Hego Euskal Herriko koordinatzailearekin. Baina dagoeneko badakizu entzule, agur esateko kantua falta zaigula. Gaurkoan Nogen taldearen Urari kantua. Astebete barru izango duzue gure berri Kinkaren bonus track berezian eta 2 aste barru berriz gaurkoan bezala ohiko erritmoan. Berriaren klima eta natura krisiari buruzko Kinka podcastean. Aio, aio! Nola aldatu garen lekutik mugitu gabe.